joan da Euskaldun Zarragun antzera, beren egoikioko kanpinegaz, kanpin zarragaz. Da montetan hasi da. Da malen jarriako alboan. Da bota bere kuetsua txusen konzaurlako bat. Da han, bizibuten egin kanpine eta hando pelako garriko pinega zan. Ezin monteu. Malen bitxartinean zerbezi daten bera ipegide da hori. Gereka. Zeba zitxan. Kanpinarena da nahiko frakasu, zure aldekutxo bat utziko aldidazu. Zure aldekutxo bat utziko aldidazu. Ba ez oraintxe dugu hori iruzurra, zuk nire aldean ez dozu nik dodan glamurra. Zara oso berria eta zaude jarto, bueno gara gardo bat bezlegoke txarto. Bueno gara gardo bat bezlegoke txarto. Hori izango dozu garaipenan giltza, bai bat emongo do, amaitzean enbongo zut nik garaipen gixala. Laguntza eskatu ta txakurraren putza, gero desmontatzeko ez eskalaguntza. Gero desmontatzeko ez eskalaguntza. Laguntzarik eskatu barik zebakea, ander zeona dogun alperra izatea. Soluzio aurkitu dut tita batean. Soluzio aurkitu dut oraintxe bingo, ezin dut montatu ta ez dut lorik eingo. Ezin dut monteu eta ez dut lorik eingo. Bueno, banoa hemendik einda embarazu, ander bi ordu barru amaituko dozu. Bueno, eta koplaka sakabetako Eneko eta Mikelo, txalo beroa! Mikelo, afizinioa dago Eneko? Bueno, Eneko eta Mikelo. Zuek, horrek, interneteko programak Eurovision topetakoak eta horrek mitik eta horrek ez utzi zuez? Badauz programak Badauzolan programak neskalagun edo mutilagun edo topetako edo dena dagoa. Da holako batetik ibilzarien berbetan.
Da geur, geratu inzarie. Taberna zeu zemizu. Eneko, zeu bazitxe. Aita semeak tabernan daude, ama-alabak ere bai. Aita semeak tabernan daude, ama-alabak ere bai. Kaixo maitia .comean, dena ez da embarazu, baina Mikelo gauza raro bat perfileko ezarazu. Tabernan sartuta lehenengoa, hau da hau burla bilduma, baina zuk ez aldakizu zer dan lehenbistako maitasuna. Zor liteken maitasuna, baina zu gainin jarri eskero galduko dut osasuna. Gainera begiratzen nauzu hor, gehiago bazina bezala, jakin egizu paradisua laburrei geratzen dela. Zuk ere zerbait aparta, olako fans klubik Mesik ere amets eta bestaukata. Eneko oin irabazi dozu nire emotikonoa, baina jakizu Mikelo fuerte gogor emotekonoa. Otzo zulotik ibiltzen zara, hori kontu nabarmena, banik orain ibili nahi nuke zure zulotan barrena. Hori da naste monumentala,
Segiduan akabueleike gu elkarrekin bagina. Un poco de respeto, chicos. Bueno, hain bakarka handiko belan. Eta bakarka zela, bueno, lehene sartu zari nine eskuen zenbaki bat idatzi dutzu, ez da? Eta ez dekona kanpora doa. Eta dekona eta ez dara urtetan berotute doa kanpora. Osa, que bai pentsatik. Minte, segurata dago ez, inok ez talteko ez teneri zera. Bueno, Iñasi izango da lehenengoa. Pertsona bat urtengo da, zuetariko bat, publikoan dagoen bat. Eta Iñasiok beren ezaugarri bat edo aipatuiko dugu bakarkako bertso baten. Ia zelan deskribitzen dut. Beran kontu izten. Benetan sortzi numero bat edo zer ez. 111. Hogeita sortzi bau! Behitxo albokari numeroak eta. Ainhoa! Hau Ainhoa, txalo Ainhoa! Goitia dugu, gurekin jakina, neska oso jatorra eta pinpirina, ona igo da eta zelotxa gordina, zu izango zinake hemengo erregina, gurekin bat bertxotan egongo bazina. Gurekin bat bertxotan egongo bazina. Bueno, urrengoa, male, namenaba, larra batzutik, txalo
Apurtxo bat pijoa dugu behar bada. Laster joango gara guztiok martxara. Eta ez baldin badugu montatzeko traba, nahi baduzu etorri hankanpin dendara. Hau berotzen nagi, Ea eskuetatik joan baiak egun handi Bueno, urrengoa. Claro, txizelarriz ez da biztakin nindun, pero bai, txizelarriz paleko. Bueno, Mai, zoza urrengoa. Perro eta emeretzi. Izan ez iruro gehiago, baina bat niri zina bat da horretxik, berrota meretzi. Hirurogeia duzen bakia, ta zenolako beldurra. Lasaizu anot holtza baita, gaurko hontan gara ikurra. Politak ditu belarritako, hile begita sudurra. Bikote honena animatzen zuk, eman bertxotan egurra. Mikelok zuri botako dizu txapeldunaren agurra. Txapeldunaren agurra. Bueno, txalo ero bat anotentzako. Zintzo, zintzo. Zintzo, zintzo. Zintzo Saulo. Mikelo que este goruk ez premier. Dator. Dator urteko gai jartzai postinoak nator. Bueno, Mikelo, txalo ero bat anotentzako. Emeretzi. Emeretzi. Hau Maite. Nortokau behar, ta Maite dator aibala. Gernikan bizi, Gernikarra den neska eder mundiala. Ez dau esan beharrik, gara lagun bakarrik, ta
esan gura dot ala, ene maitetxu jakin egizu, asko maite zaitu dala. Ene maitetxu jakin egizu, asko maite zaitu dala. Hurrengoa bakarkakoa kanteta, Eneko Arrate! Zazpi sei, 76. Beste bat. Usuen plantin hor. Isiltasune mesedez. Mikel Gandaria zere agertu jaku hemendik. Planta ederra dauka etxako falta indarrik. Altzaizu edan okopa. Edarto. Zuen danon tragoengatik. Berak merezi dauta topa egin beragatik. Berak merezi dauta topa egin beragatik. Eta hurrengoa, Maider Arregi. Hirurogeita bat. Hirurogeita bat. Hirurogeita bat. Hirurogeita lau. Hirurogeita lau. Bat eta lau zaie. Piso. Doble. Zaito metido en el pertsuseio azuzez sortzen da bera. Boiera naizela lehen esan
esan dut ederki, eta hori orduan edo zeinek daki, baina ni neska horren askea izaki, mutilekin trioak, ai, ez daude gaizki. Bueno, horremo akatetan Ander Gerrika, zorrotzari. Etorkizuna duzu, nahikoa iluna, janzterakoan astindu, pixka bat garuna. Zuk erropa erosteko, heldu da eguna, zure ama izango da horren erruduna. Parkatu praka motza deko zuz laguna. Parkatu praka motza deko zuz laguna. Bueno, eta azkena bakarka bakandetan, nire Barzabal, Martínez. Irribarre zabala, ta ezpain guztia, alkandora horren egokia, pozik beteko neuke nik zure tokia, 31 altzen zure aitz
nire zenbat. Barkatu eragozpenak. Komunera larrialdia. Bueno, lehenengo fasio horregolan nakauten da. Oin, bi bikotek egingo eurera. Bikote bat epaiek hautatuko da, eta besti ezeuek hautaturiko zuen. Horretako, banatuko zuen papeltxu bet eta bikotin izena jarriko zuen. Oin, aprobetxu bet, komunera joateko eta trauak hartzeko.
Juezak hautatu nikotik hasiko naiz. Juezak eurrera pasatako hautatu duen bikoti, Eneko eta Maide! Txalo, bero ba, zin txalo! Eneko, afizio duzu hemen, baina honek ernikera ia zabizio duteko eta publikoak hautatu duen bikoti,
Amarreko txikzen eta objektu bat ere kanto bikotza zuen. Parejako bakotxak usa bat ere. Zero kautetu. 10 segundos eta neurizak. Entze zuen? Amarreko txikzen, Maide da Gerrika. Batorez eitxizio, no? Gerrika eta Maide. Ospitxalien zauzke. Isiltasune mesedez. Gerrika eta Maide ospitxalien zauzke. Gerrika. Amnesizegaz izartu zara. Ez zara kordetan. Ez atzo pasindikoa. Eta ez dakizun ordan, Maide ez behar. Eta zeure alboan jaia. Zuk ez dakizu izan. Zure alboan jaia zara. Hori zuk jaia. Gerrika, zela zitzen. Egunez parrandan, banaiz baika pasa, baina antza marratik nintzen atzo pasa. Gogorregia hartu nuen eta martxan, ikusi dut zerua, ikusi ondartza, txarto eratu nintzen, baina pozik altxa. Nere semeak drogak hartu oizitun maiz, ta orain amnesia agertu zaio gaitz. Bera esnatu dela, gaur aurpegi alaiz, naiz eta ez oroitu, ez lekuz ez garaiz, ander ez esan hori zure amatxo naiz. Nire ama zarela, hori ez da traba,
naizta barruan senti, daiteken ikara, konformatzen naiz pentsaz, momentu hontan ara, nire aita benetan puto amoa da. Batak jantzita dauka ark zuri kolorez, ta medikua dator notizia gordez. Irribarrea dauka ark malko bat ordez, sendatuko zarela dio aurpegi honez, zuk erabakizazu sinestu edo ez. Ibili nintzen atzo, Kristoren